Gaizka Insuntzarekin egin dugu zita Gernikan, bere bakarkako lehen diskoa ezagutzeko. Audience taldearen entsegu lokalera eraman gaitu, eta bertan aritu gara luze eta zabal. Don't get me wrong, 'cause I don't know if it's real or it come and go, so don't take it home. No, I don't know if it's right or he got it wrong. Arratsaldeon Gaizka. Arratsaldeon, Koldo. Hemen elkartu gara Audienzen entsegu lokalean. Urtetan zehar hau izan da zure laboratorioa, bai Audienzekin, bai egantzaren beste egitasmo ezberdinetan. Audience taldearekin ia 20 urteko musika bidea egin eta gero, orain kaleratzen da zure izenean bakarkako lehenengo diskoa. Eta esan bezala, diskoari pixkat kasu eginez, amets bat egi bihurtuta izan da hau, ez? Hori da, pentsatzen du gainera abesti horrek apur bat diskoaren kontzeptu orokorra laburtzen dabela. Diskok abestizek hitz egiten dabe mundu paralelo ez, edo zure bakarlarien sortzen dozu zen mundu horiek. Eta orduan, lehenengo abestizek nire ametsa egi bihurtuta, disko bat zure izenien kaleratzea amets bat da, ez da. Aipatu dugu Audienzekin 20 urteko musika bidea egin duzutela gutxi gora bera. Beste egitasmo batzutan ere egon zara, Jogun Talent Show egon zinen Janotekin eta beste bat musikariekin, Kapsularen laguntzaile izan zera ere jira pare batean, eta beste hainbat saltxatan Rubenekin ere, Audientzeko kidea ere. Nola iristen da momentu hau, zure izenean disko bat kaleratzekoa? Esan izen zerbait planeatuta aukien abana izan ere, esan duzun moduen urte batzutan egon nintzen nahiko modu intenso baten kapsulagaz biratzen. Hori izan zen 2012 urtetik 2017 urte bitartien David Bowieren Ziggy Stardust gure interpretazioa egiten. Eta hor momentuen askoen zaietan aben kapsulako lokalien, dala bebai Martinek dekon Silver Recording Studio Bilbon. Orduan, esaten duzun duten Audienzegaz ibilbide luzie, Audienzeko konpositore nagusietako bat izanaz, eta beti eukidotez abesti batzuk, arrazoi bat edo beste medio, ez direla Audienzen dinamikan sartu, ez direlako Audienzentzako aproposak, edo justo den proiektu horretan abesti hori ezuelako enkajatzen. Orduan, disko bat egiteko asmo barik Martineri esan notzonia ze iruditen jakon, egun batzuk hartzen magendu zen, eta nire abesti propio batzuk grabetan magendu zen. Ez naben euki esordenik, hasieran 6 abesti grabe gendu zen, eta Martin reakzioa oso positiboa izan zen. Eta, berak esan doztenia abesti gehiago badekote zeren handik LP bat aterateko gogoa, eta berak asko animerozten. Hori pasesan 2016 urtean, baina, gero abestize grabeta eukidotez, eta 2019 arte ez naben publikeuz, 2017 Audienzegaz eukigendun proiektu oso potolo bat, Kubara joatia isla grabetan, 2018 eukigendun isla diskoaren aurkezpen bira, 2019 Audienzegaz egendun Kalaportu proiektua, Sarrien Handiaren obraren organ oinarritutako kontzertuak, eta hori bukatu zanean, putzu eta abestizek nik ikusten aben, urrunikoak zirela ez da 2016ko abestizek, eta bebai eukin abezen nire horrelako beldur pertsonalak, ez da, zelan kaleratuko dut proiektu, nire izenagaz, proiektu niri izen barri bat jarriko dotzat. Orduan, Zuluri bidali notzezen abestizek, oso konbentzi dute egon barik publikeko dotezen edo ez, eta Zulu 1000 gauzatan egongo da, eta gogoratzen dut aste batzutan ez nabela erantzunik jaso, baina gero bidali besten eta Gaizka hau kaleratu behar dugu, eta horrek egiz esan animo handiz eman dozten, ze gauza bat bakarka egitiek salto desberdin bat ez. Aipatu duzu, grabatuak direla 2016 urtean, disko honetan bildu dituzun 8 kantuak, noiztik nora sortuak izan dira batzuk, igual 20 urte izango dituzte, beste batzuk hilabete batzuk grabatu aurretik, bildumatxo bat da zure musika bidean izan dituzun B kantu hoiena esaterako? Bai, zuk esaten duzun moduan da, bildumatxo bat, nire batez be Audienzeko ibilbide osoan zier, konposatu dotezen abestizek. Adibidez lehen komenta dugu My Dream Come True abestize, eta badakit abesti hori eukidotela konposatute 2005 ingurutik. Eta ganera beti jakin dut abesti hori, ez dabe jakin zein proiektutan sartuko zen, baina banek izen hori zala disko bateri hasiera emoteko abesti bat. Eta ganera beti eukidot buruen izango zala abesti hori, irauten dabezela 25 segundo, 30 segundo, eta gero tono berdinean dauen beste abesti bategaz arrankeu. Beraz, hori oso argi eukidot. Gero egiz erabe bai, adibidez Where Do You Go izan dela diskoan singlea edo orkespen gisa erabilidoten abestize, hori bai konposatu naben grabeu baino apur bat harina. Beraz, 2005-tik 2016 urtera arte, hor
aro horretan konposatu dotezen abestizek eta beste proiektuetan lekurik ez dabienak euki, bai, nik aukeratu dotelako esartzi horretan proiektuetan edo proiektuen ezaugarriak direla eta ez nabelako ikusten, horiek direz, nire lehenengo diskonetan osatzen da bezen abestizek. Wake, we're running away today. They can't find us. Audience taldean konposaketa lanetan ere ibiltzen zara, taldearen kantu asko zure sorkuntza dira. Kasu honetan diskoa egiterako orduan ihes egin nahi izan duzu audiencetik? Ez doteuki audiencetik separatzeko, ez soinu aldetik, ez interpretazio aldetik olako nahi bat edo desio bat, eta zuk esaten duzun moduen, adibidez ni pentsatzen dut There's a Place, dala diskoko bigarren abestie, oso ondo enkajeko bala audientzen disko askotan, ezta? Beste abesti batzuk We're Running Away, bai pentsetan dut, beste kutsu batekin, igual audientzen dinamikan sartu aldala, ezta? Desberdintasunen aldetik, nik adibidez ez bakarrik plano sakon baten baizik eta ganetik begiratute be, adibidez audientzen abestizek nahiko ilusio bat izaten diez eta ukiten dabe garapen instrumental handiz jau, ezta? Azkenin hori da, zeren audientzen edonork ekarten dugu ideia bat, baina gero 5 pertsonan ardien erabaki egiten dugu, zati instrumentala gehitu aldoguz, beste pertsona batek aportazio bat egiten dut hori abestizen sartzen da, aldiz, diskonetan nik jodotez instrumento danak, pasaje instrumental gitxi erabili dotez eta lehenengo bakarkako proiektu izan da, nahi izan dut abestizek bere simpletasunien itzi, beraz, ikusten mazun nire diskoa abesti gehienak dekie 50 eta 60 hamarkadako iraupena, ez da 2 minuto tardi, 3 minutoko iraupena. Eta audientzenak dekiez horrelako garapen instrumental luzia bat, ez da. Musikalki pasarte ezberdinak badira disko osoan zehar, nunbait irakurri dut, finean pop disko bat izan daitekela. Bai, gero sonoridade aldetik nik entzuten dotenien emaitza, bai pentsetan dut produkzio aldetik, hemen Martin, kapsulako Martineri emongo dotzat meritoa, badekola horrelako argitasun edo luminosidade bat, eta abesti batzuk badekiela horrelako pop klasikoan egitura eta pop klasikoan horrelako soinu bat, ezta? Dakit hori, ez da izen zerbait nahi izan dutena, izan ere batzutan gero zuzenean joten dutenean abesti batzuk lento hau eta agian ilun hau joten dutez, baina diskoan egun horretan lortu gendune, hori zen zan eta nahiko luminosa iruditzen da diskoa, eta audientzekin konparatute igual alai haua, positibo haua. Brian Wilson, Randy Newman eta Elvis Costello, 3 izen horiek agertzen dira zure promozio horrian. Ez dago oso ohikoa musikari batek bere promo horrian horrelako izenak jartzea, hain zuzen referentziak. Zure kasuan, zergatik egin duzu? Ez da bakarrik 3 referenta aipatzeagatik niretzako oso garrantzitsuak diezer. Fijatzen bazara, ez dut aipatu talderik. Eta gainera fijatzen bazara, 3 artista hauek be, koitzaren uniberso propioak palo asko ikutzen dut. Hau da, Elvis Costello aipatzerakoan, hitz egin aldugu Elvis Costello hasierako New Wave diskoak, baina gero Elvis Costello berekoz country diskoak, Elvis Costello soulakin ausartu da, eta Elvis Costello bere obra eta bere diskografia oso anitza da eta palo asko ikutzen dut. Bardina gertatzen zait Randy Newman, iruditzen dut dela oso artista berezi bat eta entzuten duzunien bere abotza, berehala identifiketan duzu, naiz eta bere ibilbidien palo asko ikutu deuz. Randy Newmaneko banda sonorak egin deuz, adibidez Disneyen pelikulantzako, Toy Storyren banda sonora adibidez berena da, eta gero Brian Wilson, Beach Boyseko zerebroa eta Beach Boyseko kompositore nagusize, bere ibilbide pentsatzen dut oso paroa dela. Orduan, aukeratu dutez artista batzuk, pentsatzen dutena dekiela horrelako oso identifikabiliek diez, eta oso definibliek, baina horratu da bezen estiloak oso desberdinak diez. Eta pentsatzen dut ez dela oso ohikoa, artistak beti egiten dugu, artista bat aipatzen dut zueran horrelako atzera, eta zentzu horretan ez dut inungo reparorik euki, eta ganera
ez naben esen euki horrek artistak disko egiterako orduan ez ziren nire referenteak edo ez nabezen referentzia horiek bilatu. Artista horretaz gogoratu nintzen diskoa entzun nabenean. Eta nire pentsatzen dut hasikerako abestia lehen hitz egin duguna My Dream Come True, ez teko inongo arazorik esateko niretzat dekola antzekotasun handia eta identifikatzen dutela Brian Wilsonek. Asko, entzun nabenean. Baita ere, Brian Wilsonek badeko formula hori. Abesti oso labur batekin hasi eta gero tono berdinean urrengo abestia. Formula hori gustatzen zaitazko, Thelonious Monkek ere erabili du. Badekotez disko pare bat formula hori erabiltzen dabela, da nik formula hori bai, hartu egin dut. Ez abestiak, baina bai formula. Bestalde batetik, bigarren abestiak ordeko dialogo bat klarinete eta saxoan artien eta pianoa da protagonista. Eta hor, niretzat entzuna behin bai lortu gendun soinue, nire referente klaroa hor izan San Randy Newman. Eko tinungo asmoa eskutatzeko zertara sonatzen dozten edo jentiek erreferentzi bat jakin nahi badaben batzutan, ez dakit, esaten da una imagen vale más que mil palabras, ez da? Batzutan artista bat esaten duzunean, aldugu inberroa ilune da, argize da, folk rock ez dakit zer, eta aldugu parrafo bat idatzi, baina esaten baduzu el disko estelo Randy Newman eta Brian Wilson, pentsatzen dut gehiago hurbiltzen nazela diskoaren oinarrira edo diskoa definitzera horrelako parrafada bat esatea baino, ez da? Nik ikusi izan zaitut hainbat kontzertuetan musika tresna ezberdina jotzen, baina esango nuke disko honetan ez daudela instrumentazio gehiegirik ez. Badira gitarrak, pianoak, harmonikak eta bestelako musika tresnak, baina ez da gehiegizko konposazio estrarik izan. Gainera, kolaborazio bi izan dituzu, Mariana Perez eta Ruben Garatea, biak ala biak audientzen aro ezberdinetan ibilitakoak. Hasi ginenin Martin eta nio grabetan eskendulez jakin disko bat izango bazan, adibidez, kolaborazio horiek izan zen egin zen azken. Behin ikusita abesti zelan dauen, ikusi gendun, 8 abesti hauetatik, 3-4 bateri batek aporte igual da bela asko, ez da? Orduan, Marianari deitu genion, eta Marianak horrelako sesio baten, 4 abestitan bateria josegan. Eta, klaro, Ruben begertuko izen da eta etxekoa, Ruben eri deitutzaten bere akordeoi esartzeko abesti pare baten. Baina bai, azken finean, usteot, xumetasunek edo diskoa humile izetiek bai da zerbait bilatu izen dotena. Lehenengo diskoa izenkeran, lehen hitz egin dugu abestien iraupenari buruz, nahi izan dut oinarrira joan. Edozein kasutan, oin disko hau defendatu dotela zuzenien, pandemia honek eten egin deuz kontzertu guztizek, baina justo pandemia baino lehen 4-5 aurkezpen kontzertu egin dotez, eta alanda guztiz diskoa defendatzi zuzenien ingatea apurbet komplikago gatza, eta batzutan pentsetan dut paseo egin zela. Eta diskoa igual izen behar zela humilagoa eta zuzenean egiten dotan antzekotasun gehiago, eta ideia hori balekote hurrengorako. Sortzeko gitarra eta pianoa izan dira bi instrumento nagusiak? Bai, abesti guztia konposatu dutez, edo pianoagaz edo gitarra, bai. Eta zuzenean ere, bi instrumento hiekin zoaz? Bai, zuzenean joaten az akustikagaz, pianoa eramaten dut, teklaue, eta harmonikagaz saiatzen az, hor dauzen beste melodi batzuk osatzen. Bera, zuzenekoa izan daiteke diskoaren isla argia edo diskoa disko da, eta zuzenekoa. Zuzenekoatan joten dutez diskoko 8 abestietatik 7, ezta? Diskoak beste kuriosidade bat da Gabon kanta bateko diskoa bizteko, ezta? Eta apur bat, beste urtezen ari datan, ezta? Baina ez da erreza bakarrik urtetie. Estenatokide beti egon zaren ditute zure taldekideek ikiteatzen, ezta? Eta Gabon kanta jotiek, moten dozte horrelako. Lotza apur bat, edo niretzako salto bat da horrelako abesti jotiek. Eta repertorioa osatzen dute hainbeste bertsinorekin. Horren artien, lehen aipatu dugu referente batzuk, Randy Newmanen abesti joten dut. Bob Dylan ez dugu aipatu, baina uste dut, norbaite jarraitu badozte audientzien ibilbidean, badaki Bob Dylan niretzako referente nagusi bat dela, eta Bob Dylanen abestiak, eta urte guzti honetan niretzat referente izan diren hainbeste artistan bertsinoak osatzen dut repertorioa.
Audience taldearekin bezala, disko honetan hizkuntza nagusia ingelesa da. Kasu honetan, badakit zure eguneroko bizitzan euskerak parte eta garrantzi handia duela, baina musikalki beti ere jo izan duzu ingelesez abestera eta konposatzera. Kasu honetan zalantzak izan dituzu edo argi zeneukan lehen disko ingelesez izango zela? Beti, eta niretzako hori da puntu bat, eta gane bertiek aurrera doazela, da gerota elemento konfliktibo bat nire buruan. Ez da, ganera, oingo moduen da galdera bat askotan erantzun behar izaten duten, ez da. Alde batetik, ingelesez abestu dut, dominatzen dutelako. 15 urtegaz Ameriketara joan nintzen urte bat, Ohioen egin daben urte bat, eta niretzako ingelesa gainera gustatzen zait. Leko, soinu bat rock musikantzako, folk musikantzako oso aproposa dana, gero esan behar dut, referente musikal gehienak anglosajoiek dizela, eta etxean entzuten duten musika gehiena ingelesez entzuten dutela, eta orduan niretzako identifikazio oso handi bat dago, ez da, gitarra hartzen dutenien, askotan letrak egiten dute zenien, dagoelan, gitarra hartzen duzunien dago momentu bat, esaldi bat ateratzen jatzule, eta esaldi hori bihurtzen da abestizen lehenengo oinarriz, ez da, abestizen eraikitzen duzu letri esaldi horretatik, eta esaldi hori, apenas inoiz urtetan jate euskeraz, ez da, gehienetan ingelesezko esaldi bat izaten da eta hortik eraikitzen dut. Esan be bai, audientzegaz euskerarunzko tendentzi bat eduki dugule azkenengo urtietan, adibidez Islan inoiz baino euskerazko abesti gehiago dauz, eta esango dutzu normalin hori gertatu danien, dala, eduki dut igual letra osorik ingelesez, baina izan da, erabaki bat, ez, hau euskeraz egingo dut, eta kostatu jatela asko. Bai esan noin, konfinamentu honetan aurkitu dut nire burue, inoiz baino gehiago, normalin beti nau pianoan jesarrik eta musiki asko garatzen dut, eta estudiora guazenin batzutan ez tekot letra guztiz bukatut, ez da? Beti estrofa bat falteiat, eta beti idazten dut justo, letra nahikoa, batzutan hasta estrofak errepikatu egiten dut ez. Eta konfinamentu honetan aurkitu dut nire burue ordenagailuen eta letrak idazten, eta, orain badekot ez abesti sorta bat dekot euskeraz, ez da guztiz naturala izen, apur bat forestago inbier izen dut, baina badekot ez odan lehenengo aldiz, dekotez behar dotezenak, baina estrofa gehiago idatzite, eta orduan elimina egin beharko dutez estrofa batzuk, ez da? Baina bai, hizkuntzaren asuntoa, niretzako bada konfliktiboa, da gai bat beti ateratzen dana, ez bakarrik guri buruz hitz egiten dana, baizik eta kultura arloan hitz egiten danean, hizkuntzaren asuntoa ulertzen dut, nun hartu daiteken, ez da? Esaten dutzen hori, zuk ez dakizu, baina zu engainatuta zauz, zuk ez dakizu, baina imperialismoan, zu ez zara konturatzen, baina konturatzen naz. Baina ezke, da zeuser oso naturala ateratzen dutena ingelesez abesti, ez da? Bai, edozein kasutan bai nabaritzen dut, zuzenekoetan jentak ez toztela ulertzen. Ordan, abestiaren mezu garrantzitsu bat galdu egiten da, ez da? Letrekin esan aldosuna eta sortu aldosuna, anari batek zuzenean esaten da bezenean esaldi batzuk, esaldia heldu egiten jatzu barrur, ez da? Nik badakin publikoarekin erreakzio hori ez totela lortzen, ez da? Eta, horregatik batzutan nire burue presioen egiten dut apur bat, eta saiatzen naz, euskerarunzko horrelako salto bat emoten. Nahi dut, euskarazko disko bat egin. Zure lehen disko hau, kolore ederrez jantzita dago, diseinu ederrean bilduta, zu agertzen zara hola itzal baten moduan, nola junda diseinuaren ideia? Nire lagun min, Iban Sainz eta Rosa Bauwinkek lagundu dozkie diseinuarekin, hizketa batzuk eduki gendu zen, eta azaldu notzien zelan, disko hau azken finean, hasikeran komente dugun moduen, mundu berri bat sortzea moduan dela, edo zure bakardadean sortzen duzu zure mundua geroso egoteko, eta idei horretik abiatuta egin gendu horrelako argazki sezio bat, eta ni oso posi geratu naz egin da bien lanagaz, ez da emoten dugu erortzen moduan nahuela, eta horrek baita ere apur bat izladatzen dugu, eukidoten diskoa kaleratzeko aurrera eman behar izan duten pausua, eta nola niretzako jausi bat izan den diskoa hau kaleratzea, ez da? Uste dut oso posi geratu naz eurekaz, eta eskerrik asko Iban eta Rosa. Oso ondo, atzera begira egon gara, eta orain aurrera begira. Bizi duen egoera honek ez du ziurtatzen noiz eta nola eta ze formatutan itzuliko alko garen zuzeneko emanaldietara, hau pasako da ere, noiz bait itzuliko gara normaltasunera, zein dira zure asmoak hemendik aurrera zure musika bidean, bakarkako musika bidean batez ere? Beste ohikoa da nuen badekotolako abesti sorta bat posatute, eta pentsatzen dut pandemiako baraualdi, itxialdi hau bukatzen denean, badekotez gogoak estudio batetara joateko, oraindik aukeratu barik, eta besti hau erregistratzeko, eta dana ateratzen badan ondo eta gustora geratzen banaz grabazioarekin,
kaleratzeko ez da. Sorkuntza beti da horrelako etengabeko prozesu bat, eta gainera honelako pandemia honek emoten dozkun asuntoa da, etxean hainbeste denbora eta sorkuntzarako niretzako behintzat, bai izan da nahiko produktiboa eta konposatu dut abesti batzuk pandemian zehar. Oso ondo, eskerrik asko Gaizka, gu asko gozatu dugu diskoarekin, labur zaigu esan daiteke 8 kantu badirela, baina 20 minutu inguruko disko bat dela, azkar pasatzen da, beste aukera bat play emateko eta berriz entzuteko bata bestaren gainetik, eta asko gozatu dugu eta hurrengo erronka noizbait zuzenen ikustea litzateke, beraz momentu arren zai, eskerrik asko gure izategatik. Oso ondo, eskerrik asko zegoeri, placer bat.